Ibarreko Landa Institutoan hezkuntza eskaintza zabala dugu. DBH-ko maila guztiak, humanitateak eta gizarte zientzietako batxilergoa, zientzia eta teknologiako batxilergoa, batxilergo artistiko plastikoa, eta musika eta arte eszenikoen batxilergoa. Horiez gain, lanbide heziketako goi mailako bi ziklo dauzkagu, publizitate grafikoa eta animazio soziokultural eta turistikoa. Eremuka lan egiteko lehenengo pausuak eman ditugu, eta DBH-ko gelak erreformatzen ari gara berrikuntza prozesua egiteko. Jarduera osagarriek gure zentroan berebiziko garrantzia dute. Ohikoak dira kirol irteerak, bisita kulturalak, hitzaldiak, tailerrak eta egutegiko egun berezietan egiten ditugun ospakizunak, hala nola Euskararen eguna eta martxoak 8. Eskola saioetatik haratago, hainbat proiektu gauzatzen ditugu. Agenda 2030, Portua eta Iparraldeko gela, eskidetza proiektua, Euskara normalkuntza eta berba kafea, Steam proiektua, zinema ikuskizina, Erasmus eta liburuteka. Guztiak Ibarreko Landa Institutoko ezinbesteko zutabeak dira, eta horietako batzuetan erreferente bihurtu gara. Era berean, urteotan gure zentroan nabarmendu eginda batxiller artistikoaren modalitateetan eta horren isladira irabazitako hainbat sari. Hauek guztiak gure ikasleen formazioa osatzeko eta institutuko giro positiboa sustatzeko ezinbesteko ekintzak dira. Zentroan hitza eta plurala gara beraz, eta horrek aberastu egiten gaitu. Errespetuan oinarritutako lagunarteko giroa dugu, eta elkarbizitza positiboa da gure ardatzetako bat. Aniztasun horretan denok dugu zer ikasi eta zer eskaini, hortik dator gure institutuko leloa, Ibarreko denok gara.